zinen itzabilatzen, baina hori izan zen lehenengo fasea, lehenengo urtea. Horra atera zen esku horria, eta atera zen bertso boio feministak. Baina gero, hazien bizkat alde lezo feministei galdetzen nola bizi ziren euskaraz, edo euskarak leku zuten zuen militantzian, eta hori izan zen bigarren fasea. Orduan egin genuena izan zen, 2 urtez, Zinegoaken webgunean sortu genuen hori, bigarren urtean sorkuntza atal bat, gero analizi bat ere libururako, horrekin sortu dugu liburu nahiko Frankenstein bat, 4 atal dituena. Transfeminismoaren goraldiarekin, belaunaldi berriek beste modu batean bizi dutela militantzia oroar, eta euskaraz ere bai, gero eta euskaldunagoa delako. Euskalgintza eta lesbofeminismoa ez direla beti uztartuta egon, ez? Ez da lanketa uztarturik egon, baduela gutxi arte, bai? Eta ikusi du garapen bat, gero eta euskara gehiago erabiltzen da lesbofeminismoan. Bai, adierazgarria zen, lesbiana nagusienek esaten zutela, nik gaztetan niretzat lesbiana eta euskalduna zen ura eta olioa bezala, eremu euskaldunak oso heteroak ziren antza, eta eremu lesbianoak edo feministak eta holan oso erdaldunak, orduan inoiz ezin nuen izan ni neu, aldiz gazteek batez be Gipuzkoan baina ez bakarrik, esaten dute euskeraz militatzen dutela boierismoan baita ere, eta gero eta kontzientzia handiagoa dago sexu disidentzia bat praktikatzeko, hizkuntza zapaldu bat edo disidente bat ere erabiltzea zentzua daukala, hor dagoela elkarguna. Eta hor ditugu boiurriak bezalako egitasmoak edo Ipar Euskal Herrian Altzalili kabaretak, bekatorosak, topaketak eta bar, esango genuke boiera munduan egiten den ia guztia Euskal Herrian euskaraz egiten dela. Orduan, ikusten da belaunaldi oso potente bat gaztena, batez be poetenak, Leire Vargas, Oian Arana, Elena Olabe eta bar, eta hori, denak euskeraz egiten dute poesia eta boiera identitate batetik. Bertso mundua ere oso nabarmena da, nola ez bakarrik bertsolari jakin batzuk, baizik eta modu kolektiboan boio bertso saioak egitearen dinamika, Bai, orduan, hasi zena hitzen bila bukatu da irudiekin. Eta, pizkatu osatu dute gure bilaketa hau. Bai. Liburu baten bizitza oso laburra da. Badaukagu urte betez, egiten ditugu aurkezpenak, gero beste urte bat, pizkat irakurle taldeetan, eta 3. urtetik aurrera misterio bat da. Baina, hau da 3. urtea, eta hemen gaude. Horran ni oso pozik nago, ez da june. Eta gero, egia da, euskararekin jolastearen, hizkerarekin jolastearen dinamika oso presente dagoela queer munduan, orduan gertatzen zitzaigu liburua itxi behar genuen, eta justu agertu zen, asmatuko dut, baina Bekatorosak festivala, Bekatorosa gitza sartu behar dugu glosarioan, eta edo tuli-tuli esateko kruizin, erabiltzen zen Iruñan eta berpiztu dute Jogurina Goroba eta Albin Astardaz, orduan, jendeak oraindik ere kontatzen digu, gure herrian hau esaten da, eta polita da sentitzea nola beti gauden, hor bilaketa horretan. Bai, ondo legoke pertsonek ere erabiltzea material moduan, eskoletan, ez dakit. Itzultzaileak, zuzentzaileak hor ere interesa agertu dute, hizkuntzaren profesionala dira, eta behar dute lexiko berria, eta horri buruzko hausnarketa egiten duen kolektibo bat da, ez bakarrik aipatu ditugun talde militanteak, baina, interesantea da, egin duen bidea, eta, espero ezagun etorkizun luzea eukitzea.